Euskal Herriko mugimendu feministak lehen urratsak egin genituen 60. hamarkadan. 1973tik aurrera, Ipar Euskal Herriko emakumeek antolatzeari ekin genion, ezker mugimenduetatik autonomoak ziren taldeetan. 1974an, Euskal Emazteen panfletoa kaleratu genuen, eta dokumentu horretan bildu genituen mugimendu politiko abertzale zein euskaltzaleetan parte hartzean sentituriko hainbat bizipen. Geure protagonismoa eta erabakitzeko ahalmena eskasa zela salatu genuen. Abortatzeko eskubidearen aldeko mugimenduaren bultzadari esker, Baionan eta inguruetan talde feministak sortu genituen, baita Behe Nafarroko herri batzuetan ere. Hego Euskal Herrian berriz, feministok frankismoaren errepresio gogorraren mende baginen ere, klandestinitatean antolatzeari ekin genion. Auzo elkarte, emakumeak sustatzeko zentro, bokalia, naiz etxeko andreen elkarteen altzoan egituratu genituen ekimenak. 1975tik aurrera, Franco hil eta erreforma politikoa abiatzearekin batera, hainbat aldarri jorratu genituen. Amnistiaren aldeko aldarria, sexualitate askea, abortu eskubidea, naiz dibortzio eskubidea. 1977an, Leioan, Euskal Herriko lehenengo jardunaldi feministetan elkartu ginen Ipar eta Hego Euskal Herriko feministak. 3000 emakumek hartu genuen parte. Emakumeen zapalkuntza unibertsala zela adirazi, eta ordura arte aipaezinak ziren gaiez mintzatu ginen, masturbazioa, lesbianismoa, patriarkatua eta hezkuntza. Non eta nola militatu nahi genuen ere, izan genuen hizpide, eta herri eta auzoetan emakume taldeak eta asanbladak sortzeko konpromisoa hartu genuen. Mila 1981an, Mitterrand sozialistaren garaipenaren ondoren, talde feministen dinamika apaldu egin genuen eta desagertu egin ziren talde gehienak. Hegoaldean, krisi testuinguru larrian gorpuztu genuen mugimendu feminista. Talde eta asanbladen egiturak indartu egin genituen, lan komisio berezituak sortuz eta aldarrikapen anitzei bide emanez. Besteak beste, indarkeria sexista, natoren aurkako aldarrikapenak, lesbianismoa eta etxeko lanen banaketa. Mila 1984an Euskal Herriko bigarren jardunaldi feministak egin ziren Leioan, eta 3000 feminista elkartu ginen berriro ere. Indarkeriaz, sexualitateaz, erakundeez naiz mugimenduaz hausnartu genuen. Abortuaren aldeko borrokak utzitako ajetik, zapalkuntza anitzen arteko gurutzaketak azaltzeko beharra sentitu genuen, eta hartara, ardatz jakinen inguruko egiturak sortu genituen. Lesbianen kolektiboak, emakumeen gazteen taldeak, etxeko langileen elkarteak, kolektibo antimilitaristak, okupa feministak eta internazionalistak. 80ko hamarkadan mugimendu feminista apaldu egin zen Ipar Euskal Herrian. Mugimenduaren norabidea auzitan genuen hegoaldean. Ordura arte talde feminista autonomoetan parte hartu genuen feministok, eta ordutik aurrera hainbat esparrutan jarduteari ekin genion. Sindikatu eta alderdi politikoetan, akademian, erakundeetan, eta hautagaitza politiko feministetan. 1984an Euskal Herriko 3. jardunaldi feministak egin ziren Leioan, eta 1500 feministok hartu genuen parte. Boterearen gaiaz jardun genuen, eta baita mugimendu feministaren iparraz ere. Agerian gelditu ziren batzuk eta besteok genituen estrategia ezberdinak. Militatzen hasibirri ginenak, feminista helduagoen eztabaidak ulertu ezinik, Euskal Herriko emakume gazteen bigarren topaketak antolatu genituen barrian. Ondorioz, batipat herri eta auzoetan herriko talde feministak eta neska gazteen taldeak sortu ziren txoko askotan. Belaunaldi berriek kaleak astintzeari ekin genien. Mainstreaming eta empowerment kontzeptuek sona hartu zuten 1985ko Beijingo konferentziaren ostean. Erakundeetan aldarrikapen feministak jorratu ziren, eta unibertsitatean zein administrazioan berdintasun politikak, diagnostikoak eta planak garatu ziren. Horrek mugimenduari erronka berriak ekarri zizkigun.
2000 urtea inflexio puntua izan zen mugimendu feministarentzat. Globalizazioari eta neoliberalismoari aurre egiteko sare berriak eratu ziren munduan eta testuinguru horretan auspotu genuen emakumeen mundu martxa, pobrezia eta indarkeri sexistaren aurkako martxa. 2008an Euskal Herriko laugarren jardunaldi feministak egin ziren Portugaleten. 1000 emakumetik gora elkartu ginen, giro honean eta ilusioz. 3 eztabaidagai nagusia izan genituen, erakundeetan parte hartzea, indarkeria sexista eta sexu identidadea zein gorputza. Mundu berrian sare eta geruza berriak garatu genituen. Nolanahi ere, erronka zaharrei ere erantzun beharra sentitu genuen. Aborto eskubidea, mendekotasunaren legea, zaintzarako eskubidea, krisi ekonomikoa eta lan baldintza prekarioak. Feminismoa hainbat esparrutara edatu zen eta ondorioz jario feminista edatu dugu. Bai talde berriak sortu direlako, bai herri mugimenduetako feministok ahalegina egin dugulako ikuspegi feminista txertatzeko. Etengabe jarraitu dugu lanean eta horren ondorio da gaur egungo aniztasun eta indar feminista. Izan badira duela 30-40 urte sorturiko taldeak. Badira ardatz jakinen arabera antolaturikoak. Badira herri eta auzoetako talde berriak, kasu askotan neska gazteen eskutik eraturikoak. Badira erakundeetan jarduten duten feministak. Badira kazetaritza aldatu dutenak. Badira ikasketa feministak etengabe sustatzen dituztenak. Badira talde mistoetan tinko borrokan jarraitzen dutenak. Badira mobilizazio geroz eta jendetsuagoetan parte hartze sutsua dutenak. Mugimendu bizia eta lotsagabea sortu dugu. Edan dugu transexualen mugimendutik, bazterreko kolektiboetatik, teknologia berrietatik, arbasoetatik, feminismo erradikaletik, zapalkuntza hirukoitzatik, feminismo beltzetik, aintzinako teorilari zein berrietatik. Berrinterpretatu dugu gure gorputza, berrirakurri ditugu gure afektuak, saretu dugu gure elkartasuna, politizatu dugu gure etorkizuna. Martxan hasi ginen, eta martxan jarraituko dugu denok aske izan arte.